gaur kale estuetatik pasako gara edo saiatuko gara bintzat pasatzen. Kale handi eta zabaletan gauza asko kabitzen dira eta ondorioz gauza asko egon daitezke kontatzeko, baina pasabide txikietan ere Karmele badaude istorioak. Bai, Elorrion 100 urtez itxita egon ostean kantoi bat ireki berri dute, adibidez, Goieta eta Elizburu kalean edo kaleen arteko pasabidea. Mojen kantoia du izena, mende batez itxita egonda eta izen berezia dauka. Beraz, nik uste dut izango dituela bitxikeriak. Eta ezagutu nahi ditugu Julene Lazkano Elorrioko alkatea, egunon? Egunon. Izenagatik galdetu nahi dizugu, zergatik jarri diozue mojen kantoia? Begira, izena dator, hain zuzen bertan, zuek aipatu dozuen kokaleku horretan, Elizburu kalean, Santana konbentua parkatu dagoelako, bai. Eta, bakarrik monjak bizi izan dira, gaur egun oso gutxi daude, baina oraindik irauten dute, eta monjen komentua da, eta beste aldean ikastola dago, eta hor badago kantoi bat, herritarrek inoiz, beti itxita ikusi duguna, eta inoiz, ez genekien kantoi bat zenaren berri ere, ez? Beti ezagutu dugu sasitzaz eta zeraz betetako historia. Eta, obra egitea erabaki genuenean eta apur bat izenaren gainean ere osnarketa bat eskatzen zuen da. Herrian toponimia azterketa batek arakatu zuen 1889 urtean, zeudela evidentziak kale horri irekita zegoenean sasoi hartan, monjen kantoia deitzen zitzaiola. Orduan, hortik berreskuratu dugu izena, 100 piku urte atzera egin, eta zegokion izena berreskuratu dugu. Urriaren 30 ireki zenuten, 100 urtez itxita egon ostean, badakizu zergatik itxi zuten? Begira, purtxo bat arakatzen ibili ginenean kontu honetaz, ze esan dizut, herritarren gehiengoak ez du jakin izan inoiz hor kantoi bat zegoenik, alde batetan tapiatua zegoen, zazpitzapia zegoen, beste batean ate bat, baina, esan dakoa, arakatzen hasi ginenean, dokumentazioa badago, toponimia azterketan ondorioz eta 100 piku urte itxita eman ditu, hain zuzen ere sasoi hartan, jauntxoen sasoia zen batean, Urkijo jaunak, herri honetako udalbatzari eskatu zion, bera kantoia bera itxi dezan, bagos y maleantes ibildiko ziren aizaki horretan edo, sasoi hartako bagos y maleantes, gaur egun ez da lege hori ez dituzte, baina oso kuriosoa da. Eta hori, eskaera egin zion udalbatzari eta plenora ekarri zuten, eta itxura denez, udalbatzak sasoi hartan hori onartza erabaki zuen, eta horregaitik egon da 100 urtetik gora kantoi hori itxita. Eta garai hartan nolakoa zen kantoi hori, iluna eta imaginatzen dugu, ez da, lege horrek araututa itxi baldin bazuten? Bai, egia da, guk ezagutu izan dugu orain arte, badinotut, identifikatu ere zenuen egiten kantoi bat zegoenik. Batez ere beko aldean, Elizburu kalean, nahiko istutxua da leku hori, gero egia da goruntzkoan ala, Goietarut, zabaltzen da, eta ia espazio doblia edo hartzen dau, baina sasoi bateko argiteria aztelako izango zan kontutan eukita, eta apur bat bedarrenek, arbiketa, eta zale izango gaur egungoa, baliteke leku iluna izatea, eta batzuentzako oso erosoa, eta horrela eskatu zuten, nik uste dut monjek eskatuta, monjek garai hartan ulertzen dute zutela izango potestaten nahikorik ezer eskatzeko ere, monjek bere gunean jaunari, jaunak udalari, eta udalak itxi. Duela bi aste arte. Eta orain nolakoa da, zeitxura eman diozue? Egia da, oso pasea leku erreza, lasaia, argiztapenarekin, eta batez ere irisgarria da, ez da? Beti esaten dugu Elorrio inklusibo bat nahi dugula, eta beste kantoi batzun aldean, beste kantoi batzuk agian igual nahiko maldatxuak ero dira, hau nahiko suabeagoa edo da, eta eskumako partean eskalinata bat horrela nahiko lasaia dauka, erdigunean gelditzen zaio hori malda nahiko leun bat, eta goikaldean apur bat gunea jardinatu bat dauka. Eta gero bere bukaeran, Goieta kalean bertan, oinez bide bat, zeurra bide bat, herritarrentzako bide seguru bat izan dadin. Zenbat metro ditu, Julene? Begira, horren repatzen nauzu, ezingo nizuke esan momentu honetan. Baina, hartzen du zati majo bat, 300 metro edo, esango nuke, nioz etxarra naiz zenbakietarako, baina esango nuke 300 metro edo hartuko dituela. Eta zabaleran besoak zabalduta, bi hormak ikutzeko... Bai. Ez da horren kanto, ilun eta zera, lekurik iztuenean,
hiru lagun besoak zabalduta, eta goia, ja. bost edo 6 bat lagunek besoak zabalduta, aldenik alde gutxi gora bera. Bai, orduan nahiko zabala da. Bai, esaten dizut, lehen sasoi batek nahiko kale funtzioa Ja. izango zuen, baina kuriositatea itxi zuten, eta guk herritarrok, gaur egungo elorri ezagutzen dugun herritarrotatik, inok ez zuen hor, kantoirik ezagutzen, zekaro, itxita ere egonda, alako akalikantoa esaten dana, ez? Jente nagusien batek agian izan dezake gogoan, baina oso jente nagusia. Bestela, baduzue beste kantoirik Elorrion? Badaukagu baiz, azkenean kontuan izan gure aldezarra nahiko zarra da, erdi aroko aldezarra daukagu, eta badauzkagu monjen kantoiaz gain, haulan erdigunean ezkerretara zita, Arriola kantoia, Arakatzen toponimian ere, nun ikusi dudan, zazoi batean Arteaga kantoia deitzen zitzaiola, eta begira, gaur egun Arteaga kantoiagatik inork galdetuko baligu, uste dut herritarrek ez dutela jakingo esaten. Gaur egun Arriola kantoia, beste bat Jondekua kantoia, zazoi batean Elorri oso nobleziako zera zan, eta ulertzu atortik etorriko dala Jondekua, eta beste bat Amileta kantoia, bai, badaude hainbat. Eta hauek Arriola, Kandekua eta Amileta, zer dira, ilunak edo jendeak erabili izan ditu edo nolakoak dira? Hauek daukatena da, guk beti ezagutu izan ditugu irekita pasora, orduan bai izan dutela argiteria publikoa, ez, badagozkion farolak, edo zer gertatzen da, bai direla iztuxeagoak eta maldatsuagoak, eta orduan ez dira bat ere irisgarriak. Orduan monjen kantoia irekitzea erabaki genuenean, alde batetik, ulertzen genuen, bide publikoa zenez, herri berea itzultzeko ordua zala, eta horregatik hartu genuen erabakia, baita ere bide irisgarri eta seguro bat egiteko. Esandakoa bertan kantoiari pegatuta herriko ikastola dago, goian hainbat auzune daude, Memaia, auzoa, ikastetxe publikoa, instituto publikoa, jario handia izan dezaken kantoi bada, eta esaten genuen, nagusi, ume, zein gainerako herritarrentzat irisgarria, segurua eta erosoa izan dadin nahiko genuken kantoi bada, eta uste dut emaitza oso polita izan dela. Eta Julene, baduzu etorkizunean ireki beharreko beste kantoirik? Horrela guk identifikatzen ditugunak, eta Momentuz publikoa ez. direnak eta zera, ustez denak irekita daude, igual ez dira inpraktikoak hau moduan. Baina ez epela aurrera ez behintzat, ez daukagu bat orlan begiz jota. Berriari behintzat merezi duen inaugurazioa eta ongi etorri egilo zue. 100 urtez itxita egon ostean mojen kantoia presere ireki duzuelako Elorrion. Julene Lazkano alkate, eskerrik asko. Zeuei, ondo izen.